Kaixo, gaur bakarkako jolas honekin natorkizue. 4 eta 7 urte bitartean gomendatuta, bakarrik jolasteko jolasa, esan dudan bezala, 58 erronkarekin. Goazen jolasa ikustera. Hemen, base bat daukagu, torre batzuk, jolas guztia agurrezkoa da. Piezak oso sendoak dira. Dena, aterako dugu, printzea eta printzesa, eta erronka liburua. Jolas honetan zer egin behar dugu? Ba, printzeak printzesaren gana jo behar du. Oso tipikoa, baina horrela da. Hortarako, erronka liburu hau dugu. Jolas honek asko lantzen du logika eta espazioaren pertzepzioa. Goazen hastea. Adibidez, erronka honetan. Torrea, paperak esaten digun bezala jarri beharko genuke. Kasu honetan, hau da, hemen jarri, printzesa gainean, printzipea beste aldean, eta guk hemen eskatzen dizkigun bi pieza hauekin, osatu beharko genuke falta dana printzea bere gana iritsi dadin. Adibidez, hemen eta hemen. Hemen ez dakit ondo ikus dezakezuen, baina buelta ematen saiatuko naiz. Horrela, printzipea gora igo eta printzesan gana iritsiko litzake. Goazen beste bat probatzea. Atzeko aldean erantzunak ditugu. Adibidez, hauxe bertan. Hemen torre handia jarriko genuke, printzea hemen goian, printzesa hemen, holako bi hemendik, eta hemen bi urdin hauek eskatzen dizkigu. Hau eta hau. Beraz, nola jarriko genuke hau? Horrela adibidez, eta horrela printzesaren gana jetxiko litzake. Gerozta zailagoa dira erronkak noski, horrela guretzat errexia ematen du, aurrak bastante geldi egoten dira honekin, eta kontzentrazio asko lantzen dute. Oso gokia da aur mugituentzat, hor geldi egon daitezen, eta hori pare bat arau ditugu. Adibidez, hementxe. Hemen ikusten dugunez, xagusar bat daukagu hemen iskinean, honek zesan nahi du. Hemengo, xagusar dagoen hemengo iskin hori libre utzi behar dugula, beraz, torre hau ondoan jarri beharko genukela. Eta gero, ekilibrio... hau ez da, guztiz, bueno, bai, hori izan daiteke, ekilibrioan jarri daitezken, hau, piezak, adibidez. Hemen, pieza hau ekilibrioan jarri beharko genuke, beraz, ezin dugu hola jarri, ez hola erdian ekilibrioan jarri beharko genuke, besteekin egoteko. Oso erresa, funtzionamendua, gero ez da erresa erronkak betetzea, así que bakarka jolasteko egokia, hurren arte.